Bandera gorria. Era, badoa. Abiatu dira bera. Asko dago hemen jokoan. Bai gaurko estropadari begira eta baita San Miguel ligaren zailkapen nagusiari begira. Lidertza aldaketa badugu seguru. Eta normalean Urdaibai izango da liderra, Urdaibai eta Orioren artean badagoelako parte ikaragarria. Eta ikus dezagun gero postuak nola daude, baina normalean 6 puntu daude. Eta naiz eta txanda honetako lau ontziak hortxe kokatu, puntu dantza hor dago. Baina gero egingo ditugu kontuak. Momentuz Oriok 3 segundo Arkote eta Laredori 4 Zumaiari. Eta hemen Laredoko gizonak gaur Rios eta Sofian Errumaniarra kanpoan utzi ditu Enrique Vitoria prestatzaileak. Hoiek aldaketa ipagarriak, Agustin Peña patroilanetan. Eta Laredo momentuz 6 segundo galduta, Zumaiare sufritzen ari da bigarren kaletik. Orio buruan 5 segundo Arkoteri, Zeira, Zumaia eta Laredo. Eta hemen Zumaiaren ordezkaritza gaur Olasagasti Luxiak akarregi zartu du. Eta kanpoan ditugu Urkidi eta Iglesias, normalean titularrak izaten diren gizonak. Estropada interesgarria hau ere, Zumaia baldintza txarretan ongi moldatzen delako, baina Zumaiarrek gaur bigarren kalea dute eta bigarren kaletik gaur aurreko txandetan aritutakoek ez dute miraririk egin. Hondarribik estropada txukuna egin du, Kabo ere duintasunez aritu da, baina azkenean tiraren atzetik dugu zerkapenean, 6garren, beraz hor dago joska. Hemen Arkoteko gizonen artean, gaur aldaketarik ez, datu agora eta bera errebisatzen jardun naiz eta atzokoak direla uste dut. Beraz, Popi Gonzálezek badu bere kuadrilla eta bere 14 gizonak ongi aukeratuak, Amairu Arraulari eta Patroia, eta ez du hor aldaketarik egin nahi estropadak garrantzitsu hauetan. Orio badu aurrera, Oriok 6 segundo Arkoteri, 8 Laredori, 9 Zumaiari, Zumaiarrak pixka bat sufritzen. Hor da Orio, hor da Irakoitz Etxeberria, eta Oriotarren ontzian, badira bai gaur aldaketa batzuk veteranoen aldeko oera hartu du Josean Aizperrok, eta Mujika, Aitor Olaskoaga, Unai Etxeberria gaur ordezkoen tostan utzi ditu, Bentas ere bai, eta gazten artetik Josu Indo bakarrik dugu barruan, eta sartu dira Endika Uranga, Ibon Etxeberria, nolabait esateko esperientzia handia duen jendea, esperientzi gehiago behar delako horrelako baldintzetan, eta gazteak sartu behar direlako ontzian, baina neurri hartuta poliki. Eta erne datuei, Oriok Arkoteri 7, Zumaiari 10, Laredori 11, txalden arteko konparaketa eginda, Orio estropada buru genuke une honetan, eta Orio eta Urdaibairen artean une honetan 18 segundu Orioren alde. Txanda guztitako denbora kontutan hartuta, pare honetan, Oriok Urdaibairi 18-19 segundo, baina badakigu nolako goraberak izan diren. Hau, dato bat da, hasieran harturiko datoa. Aurrera Juan Alegorburu. Bai, Jon Garaizarrekin hitz egiteko moduan izango gara, Arkoteri denetik pasako zaio aurten. Zer ez zaio gertatuko Jon Garaizar Arkoteri? Vaya problemas ayer, a veces por fallos propios y otras veces por fallos ajenos, os pasa de todo este año. Pues sí, la verdad que todavía no hemos podido hacer una regata en condiciones y resulta realmente triste, pero entre errores arbitrales y errores de organización, pues como el que acabas de ver ahora que la baliza atrás estaba atrás, no levantamos cabeza, pero bueno, esperemos que empecemos hoy a enmendar un poquito la plana, a ver si puede ser. ¿Lo de ayer? Lo de ayer es triste, lamentable, de traca, porque los errores arbitrales, decisiones mal tomadas y luego al final resulta que siempre redundan en los mismos y la verdad que estamos un poquito hartos. Yo hoy en la reunión de delegados he dicho lo que tenía que decir y me parece que la CT se mira demasiado al ombligo y también comete errores y hay que hacer un poquito mejor las cosas, sobre todo empezando desde el estamento arbitral. Bueno, hay que seguir luchando, ahí estáis hoy. Bueno, ¿con qué objetivos? ¿Penúltimos en la liga? ¿Pensando en los playoffs o consideráis que todavía os podéis acercar un poquito más arriba? No, es muy pronto todavía, hay que hacer una buena regata hoy. La semana que viene pues grabando en Pedreña y luego en casa el domingo, pues hay que intentar remontar el vuelo. Todavía es muy pronto para rendirse, no hay que bajar los brazos. Suerte. Vale, gracias. Hor dira Oriotarrak.
Oriotarren datoak hor dituzue. Gurutzatuta daude dato batzuk, arazotxo batzuk informatikarekin, eta Leicester izango dugu hori zuzendua. Ez dago hori ongi. Orioren denbora 4:57 agertzen zaigu pantailetan, baina ezinezkoa da hor, nahaste bat izan da. Ez ditugu denbora horiek ontzat hartuko. GPS-ak ematen diguna bai, GPS-ak ematen digu Orio Karkoteri 7-8 segundo. 4:57 hori harturiko denbora. Horixe da Urdaibei markatu duena, eta lan erditan izugarrizko zulua zegoen. Beraz, arazoak dira hor datu horiekin, eta datoa zuzenak ez badira, hobe ez ematea baserri. Ez ikusi dena da garbi hoi, lehenengo ziago egin du laugarren kaletik Orio, bigarren Arkote, eta pixka bat lehenengo txandetan, eta gertatzen den bezala kalean arabera, lautik lehenengo arruntze egin dutela. GPS-ak ematen digu une honetan Orio Urdaibeiri 29 segundo, datoak gurutzatuta. Hori argitu beharra dago gero, hemen datoekin asketa handia dago. Orio Karkoteri 10, Zumaiari 14, Laredori 23, eta Josean Aizperrok estropada aurretik esan dizkigunak ere ekarriko ditugu orain pantailetara. Posi da gizona, batipat gazteak erantzun ona ematen ari direlako, aurten hasierako estropada hauetan. Oriotarrak txanda honetan buruan ditugu, hemen Josean Aizperrok egoerari buruz, giroari buruz, goizean esan diguna baita ere gaurko lehiari buruz. Seguraldi tristia dugu, itxasuaren moitu samarra, eta bueno, ordua gaur da ikusten bezala pixka altzatzen den, da itxasua pixka kalmatzen den. Bueno, azken txandan hori behar bada izan daiteke abantailatxo bat gaurko egoera ikusita, ezta? Bai, hori sortatu eskio, abantaila izango litzake, baina normalia, naiziak, eguarditik gaurrak gehiagoa egiten du, eta itxasuaren nik uste gaur bai. Ez dakit. Nik uste gaur ez dugula suerta handirik izan. Bueno, eta hitz egin dezagun lehiaketari buruz, orain artean hasiera ona eman diozue, odol berria ere sartu duzu Ontzibarruan, pentsatzen dute posik izango zarela. Bai, oso posik ez. Atzo egin genuen oso estropa ona egin genuen, lau gazte egin duen barruan, gendekien pixkatxo bat, demoralde zirama kosta inguzitzaigula, gaztek etortzen nahi dira, pixkat estropa dosifikatzen, troineru ere berria, eta gauza asko ez. Baina nik uste egela pixkat asmatzen puntu